Kaixo, Marcos Tapia naiz eta Fito Rodríguez egingo diot elkarrizketa. Zer moduz, Fito? Orain arte ondo, mila esker. Denetarik idatzi duzu, autore saiogile prolifikoena zara, ziurazki gaur egun, Euskaraz, Jose Azurmendi eta gero, gudakigula. Badaukazu maniaren bat edo idazteko orduan gehiago erabiltzen dituzu ordu jakin batzuk, egun sentia. Beharrak eramaten nau idaztea. Alegia barruan daukagun harra. Har horrek bultzatzen nau ez dakidanaz idaztea. Orduan askotan saiakeragilea zer den jendeak pentsatzen du saiakeragile batek idazten dula dakienaz. Baina hori izango da agian Ibeselako filosofo batek egingo gukena. Baina ez, saiakeragileok idazten dugu ez dakigunaz. Hain zuzen ere, jakin ahal izateko. Zen, gauza batek erakartzen baldin manau, jakin minaz, jota baldin manauk, sartzen naiz historia hortan, eta gehiago ulertu ahal izateko, adierazi behar dut nire hitzekin, beraz, idatzi behar dut. Eta hortikan sortzen dira saiakerak. Sartrek esango zuen bezala ez zaite zer arrotz, zentzu horretan ez, eta gertatzen dena hitz ezberdinak direla hitz egiteko edo idazteko joeko kerri buruz, mendi zaletasunari buruz, edo jildelezi buruz, demagunez. Orduan, hor arazoa ez da zer bultzatu edo noiz idatzi, baizik eta zer nolako hitzen bidez adierazi, ulertu ahal izateko, ura bera, norberak jakin eta ezagutu nahi duna. Eta zentzu hortan pizkat espinoziano izango nintzake, arantzaz betetako hizkera bilatzea baita azkenean, entzegu gile batek bilatu behar duena, alegia gaiaren araberako adierazpidea. Zure biografia markatu du esaterako Gladys de Lestalen adiskidetasunak eta horretaz idatzi duzu ere, maiz, ze beste egitate nabarmenduko zenuke biografikoa? Ez dakit. Biografia nik ustet ez direla momentu jakin batzuk. Hor badaola jario bat, ez? Oain horren modan dagoen pensamendu horren arabera. Eta bai, Gladys de Lestal laguna nun, nire besotan hiltzan, baina eta noski horrek ikutu nindun, barrura nio, baina ni ez nengoen antxe kasualidadez. Osea, nengoen alako jario baten arabera. Alegia, modu kritiko batean irakurtzen eta ikusten nulako alde batetik mundua sostengatzeko erabiltzen ziren teknika sasi zientifiko tekniko horiek. Hildo horretatik Ana Jarenten senarra izan zen Gunther Andersen hildotik, nijoan, garai hartan, Gunther Andersek idatzitakoa nolabait makinaren kontra eta zentzu hortan makina nuklearra zen garai hartan ari gera 60. hamarkaden bukaeran, nunai zabaltzen ari zana. Orduan ni ez negon tuteran Gladysekin kasualidadez, baizik eta hor paseolako biografi bat ara eramaten nindula, ez? Eta gero beste momentutan ibili baldin banaiz kartzelan, ibili baldin banaiz ba ez dakit literaturan beste lagun batzukin, ibili baldin banaiz munduan zehar ba auskalo ze gauzen peskizan, ba
dena izan da jario horren arabera. Orduan ez dut uste batak bestea baino importanteagoa denik eta antzekoa gertatzen da garai batean edo bestean egindako irakurketekin edo idatzitakoarekin, ez? Kartzela aipatu duzu, etzi Eusko Jaurlaritzako zigorgintza arduraduna bazina edo justizia sailburua, nola antolatuko zenuke zigorgintza? Zer egingo zenuke kartzelekin? Kartzelak, kartzelak dira, zigorgintza horri legokioken espazio itxi bat, era bat zaintzapean dagoena, ez? Foucaultek idazten duenean surveillez y punición, hor punición gaia ez da gure zigorra bezala ulertzen, baiziken eta nolabait alako norabide bizitza berrantolatzeko eta kontrolatzeko eta ikasketa berriak eramateko hildoan ulertzen da, ez? Orduan, kartzelak desagertu egin beharko lirateke toki batzutan, desagertuta daude eta egin beharko litzatekena izango litzake nolabait berreskuratu punizio zentzu latino eta gero gehien batean Foucaultek ematen dion surveillance edo zelatatze edo zigor pedagogikoa izango litzateke berreskuratu beharko litzatekena eta nolabait espazio itzi horiek desagertarazi. Kartzela bezala espazio itziak dira eskolak, lantegiak, eroetxeak, ospitalak, dena dira espazio itziak. Eta horiek denak iriki behar dira gizartera. Eta bakoitzarentzat nolabaiteko ibilbide bat prestatu beharraren arabera. Beharraren arabera, alegia, zuzentzeko asoziala den portaera bat, izan daitekena, demagun, eguneroko logikarekin joaten ez dana, alegia, ertaroan eroak deitzen zirenak, eta orain izan zitezkenak mota ezberdinetako adimenen patologiak edo portaeraren patologiak, eta baita ere, zuzenean, hain zuzen ere, zigortzaileak direnak, baina zigortzaileak beti ere ikuspegi ibilbide pedagogiko horretatik planteatuta. Baina itxiera espazio horiek desagertarazi egin behar direla uste denik. Pedagogia aipatu duzu, hain zuzen hezkuntza zientzietan doktore zara, eta nola bertsolaritzari buruz egin zenuen hain zuzen doktore tesia. Zer da zuretzat gaur egun Summer Hillen tankerako pedagogia libertarioaren esperimentu hura, nola ikusten duzu gaur egun? Ezagutu izan ditut, nahiko gertutik, mota horietako irlak. Eta utopia bezalako irlak, ez? Hor kokatzen direnak zerezaren erdian. Baina gure mundua ez da ezereza, gure mundua materiala da. Eta giza faktorea hortan sartuta, harremanak sartzen dira. Orduan, mota horietako irlak ez ditut egokiak ikusten edozein ikasketarako. Pentsatzen dut bizitzan ikasi egiten dugula. Eta lehen esan dudan moduan, alegia ikasteko bizitzan ikasi beharra dago, alegia harremanetan eta gauza materialen inguruan, eta ez aparteko espazio batean. Summer Hill ere izan ziteken espazio itxi bat, kartzela bezain beste itxia. Gaur egun pedagogian badago eztabaida gogor bat konstruktibisten eta dialogisten artean, zuk nun kokatzen duzu zure burua eta zer da zuretzat Paulo Freire? Gauza asko dago hor komentatzeko. Lehenengo eta behin, ustezko
antinomia hori, ustezkoa diot, alegia dialektikoa izan zitekeena, edo dialogista eta konstruktivista, alegia egiturak nola juten diren eraikitzen gure baitan, ematen du badagola hasierako konstruktivismoa, bat ipat Jean Piaget eta Henri Vallon, planteamendu hortatikan junda konstruktivismo itxia izango litzake ia-ia taksonomia edo nolabaiteko eraikuntza biderako aukera bat eman beti ere biologo batek, Piaget biologo bat zan, biologo batek egingo zuen bezala, alegia sailkapen utza jakiteko nola den bidea eraikitzeko ezaguera, eta bestea litzateke beti bestearekiko harremanetan sortu egiten dala eta garatu egiten dala ezaguera edo jakintza. Baina, zer gertatzen da, konstruktibismoaren nik uste dut esperientzia interesgarrienak izan zirela Soviet Batasunaren lehenengo iraultzaren 1917 eta 21 bitarten egin ziren Luria, Leontiev eta batipat Vygotsky. Orduan, Vygotsky planteatzen digu bide bat konstruktibismorako, baina dialogikoan edo dialektikoa den bidetik. Alegia horri deitu izan zaio gertuko ezagueraren arloa deitzen dana. Alegia, ezagutzen dugu funtzean ezagutzen degunaren gainetik, baina gero handikan pasatu egin behar dugu ezagutzen ez ditugun gauzetara, baina beti ere arlo hortatikan abiatuta. Orduan, beti nolabaiteko dialektikan. Eta horrela, juten gera, eraikitzen gure zagoera. Orduan, Vygotskyren lehenengo lanak izan ziren Kaukason, ez? Eta alfabetatze sistemarekin, kontutan hartuta, hango hizkuntzak ezela Errusian erabiltzen zen alfabetoan eramanak. Orduan, beste alfabetoetan eta beste hizkuntzetan, beste kultur mota batean sartu inberrazioan. Orduan, Vygotskyren planteamendu nolabait, dialogiko kulturala edo konstruktibista kulturalak aukera ematen dio ustezko antonomia hortatikan irten ahal izateko. Eta nik uste bide horrek emaitzo zoonak eman ditula irakaskuntzan, arteen irakaskuntzan bereziki, baina hemen ez dala oso ezaguna Vygotsky bera irakurtzen dela Piageten bidez, ez? Freire, bestaldetikan, dialogoa, ez? Elkarrizketa aurrera juteko ezagueran. Nik uste ekarpen funtsezkoa izan zala, Freirek abiatzen dulako norberaren kontzientziatik. Alegia, ez dago berak hitz egiten duenean irakaskuntza bankarioari buruz, hitz egiten digu bankoari buruz, alegia. Hor dagoela ikaslea eta horrean dagoela irakaslea. Orduan, irakasleak dena daki eta ikasleak ez daki ezer. Orduan, Freirek apurtu egiten du horrekin eta esaten du, ikasleak jakin badaki eta abiatu egin behar da dakien hortatik. Eta hori da, Vygotskyk berak ere planteatzen zuen, nolabait, ezaguerazko zonalde, gertuko zonalde ura, ez? Orduan, bakoitzak dakien hartatikan abiatu egin behar du ezagutu ahal izateko gero jakin dezakeena. Fito Rodríguez Adolfo Bornaetxea Rodríguezen izengoiti literarioa da. Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle eta ikertzailea da eta obra oparoa du. Horren erakusgarri, 142 erreferentzia ditu Inguma Euskal Komunitate Zientifikoan. Wikipediak berriz mota guztietako testuak argitaratu dituela gogorarazten du. Kazetaritza artikuluak, ikerketa akademikoa, divulgazio kulturala, fikzioa, itzulpenak eta hiztegi sarrerak. Haren lanak hainbat hizkuntzatara itzuliak izan dira: alemana, gaztelania, katalana, galegoa, ingelesa, italiera, kurduera, portugesa, dolomitako ladinora, baita breiera ere. Eta berak ere egin ditu itzulpenak. Hala, Jean-Jacques Rousseau, Marcel Proust, Alfonso Sastre eta Juan Mayorkaren testuak euskaratu eta argitaratu ditu besteak beste.
komunikabide askotan idatzi du heziketaz, literaturaz edota kulturaz. Egin Euskaldunon egunkaria berria gara.iora, ele, bat, tantak, larrun, espala, bertsolari, argia, isilik, jakin, ikasi. Eusko Ikaskuntzako, Bertsozale Elkarteko eta Euskal Idazleen Elkarteko kidea da. Eta Euskal Pen Klubeko zuzendaritza batzordeko kidea izan da. Bestalde, zenbait sari eta beka irabazi ditu tartean, Joseba Jaka literatura saria eskuratu zuen 2005an saiakera arloan. Euskal Herriko Unibertsitateko Zientzia eta Teknologia Fakultateko Alberto Magno Zientzia Fikziozko Literatur Lehiaketan berriz, aipamen berezia lortu zuen Faustoren Sekretua testuarekin 1982an. Faustoren Itzale izenburuarekin argitaratu zen 2004an eta gaztelaniara bi edizio desberdinetan eta alemanera itzulita dago. Duela gutxi, berriro argitaratu du euskeraz berrituta. Bere liburuetako askorengatik esan izan dute sailkatzen zailak direla. Fito Rodríguezek berak termino bat sortu du haiek definitzeko. Saiakela, novela diren saiakerak eta saiakera diren novelak. Etorriko dira gehiago ziur. Han irakasle zinela lankide izan zen ituen, esaterako Txillardegi, Fernando Sabater, Víctor Gómez Pin, José Azurmendi, Juan Aranzadi, eta bar. Kontua da, han jaula magna deitzen zen hartan sekulako ikamikak egoten zirela. Goratzen duzu baten bat, adibidez Txillardegiren eta Fernando Sabateren artekoak bereziki... Bai, nik, hortaz nik uste bi gauza jarri behar degula gogoan hori ulertu izateko. Bat, uste eta esaten eta idazten denaren kontra gure Zorroagako garai haietan denetaz hitz egin zitekeela, orain ez bezala. Eta denon artean hitz egin genezake, eta hitz egin genuen, eta diskutitu genuen, buruz buru, publikoki, eta hori egitate bada, osea, konsultatu daiteken erreferentzi bada. Alegia gero, planteatu zen, ez da hola eskubiderik, ez dozen gauza esateko, batzuk jasartua zirela, besteak ere jasartua zirela, eta ez dakit zer, eta nolabait etendura sortu zen, baina, karo, Txillardegik esan zuen bezala garai hartan, Espainian bizi ziren guztiak, euskaldunok barne, derrepente bi esku zituzten, ez, edo genitun, ziren ezkerra eta ezker muturrekoa. Osea, eskubia derrepente politikoki eta pentsaeran desagertu zen. Alegia, Espainian pentsamendua berez eskuinekoa izan dena, soziologikoki, historikoki, desagertu izan, Frankoen heriotzarekin bat zulo beltz batea juntzan, eta jende guztia bihurtu zen ezkerrekoa. Orduan, Zorroaga horretan, orduntxe ikusi genuen zer zan benetan ez da bai da publiko eta irekia. Orain gauzatzerik ez dagoena. Eta gero, bueno, nola baita esan da, galtzen jun izan dena. Baina, nik gogoratze arren alako diskusio batean, Txillardegi eta Fernando Sabater hik esan dago modun, goatzen hauk beti Sabaterrek esaten zula. Bai, bueno, sí, porque vosotros decís que Euskal Herria está dividido en dos partes. Yo eso ya lo entiendo. Eta orduan Txillardegik esan zion, arrapostu zion. Ez, Euskal Herria dago bizatitan. Una parte, amozo, zorakeri bat ematen du. Baina horrek adierazten du, hizkuntzaren arabera ulertzen direla gauzak. Hain zuzen, galdera garrantzitsua izan da, zure obran betiko eztabaida, ez? Hau da, hizkuntzak mundu ikuskera determinatzen du. Desberdina gara
hizkuntza bat erabili ala beste bat erabili. Badago pentsatzea hizkuntzari gabe. Badago pentsatzea iruderik gabe. Badago pentsatzea irudikapenik gabe. Alegia, hizkuntzak irudiak dira. Hizkuntzaren bidez metaforak sortzen ditugu. Metaforak hartzen du bere baitan gure pentsaera guztia, alegia, gorputza, sentsazioak, arrazonamenduak, adierazpenak. Baina hori gauzatu egiten da irudi batean eta irudi hori adierazi ahal izateko nolabaiteko testua sortu behar da. Irudiak ere testuak baitira irudien artean, ez? Orduan, adibidez orain dauzkagu itzultzaile neuronalak. Oso onak eta euskeraz oso ondo funtzionatzen dute. Gero eta gehiago. Kriston lan egin dute, isa taldekoak, informatika fakultatekoak, Elujarrekoek, oso ekarpen handia da, eta oso peligrosoa. Oso peligrosoa. Onak direlako. Eta ematen du, gauza guztiak esan daitezkela, hizkuntza batean, zein bestean, berdin. Eta ez daula. Ez daula. Adierazpidean daukagu aukera mundua ulertzeko, lehen esan dudan, Vygotskyren planteamendu horretatik. Junda, behintzat, ez? Alegia, nolabait, ari gira zerbait eraikitzen munduarekin daukagun elkarrizketan. Eta elkarrizketa hori, norberak izaten du, hizkuntza jakin batean zein bestean. Eraiki noraino, hau da, esate baterako, matematikak guk eraikitzen ditugu edo aurkitu egiten ditugu. Arkitzen gaituzte esango nukenik. Dauzkagun paradigman arabera. Dauzkagun mundua ulertzeko esakune edo eredu jakinen arabera. Kasu honetan, matematikek edo filosofiak edo literaturak ematen dizkiguten ereduen arabera. Zertan da intelektualen lana? Zertan datza? Funtzean, paradigmen aldaketan. Adibidea, intelektual batek lortu egin behar du paradigma berri bat, alegia, hizkuntza berri bat, eredu berri bat, esakun berri bat, fizikan Einsteinek egin zuen bezala, mundua ulertu ahal izateko beste marko batean. Ez? Orduan, intelektualen lana zein da, ez bakarrikan irakurtzea daukagun mundua, baizikan, eta irakurri ahal izateko beste eraikuntza proposamenak, alegia, beste egitura berriak sortzea, baina egitura berri horietarako paradigmak behar dira leno. Eta paradigman aldaketan dago, edo hartan datza, intelektualen ekarpena. Hain zuzen esan izan duzu, Euskal Herrian intelektual eragingarriena edo nagusia bertsolaria dela. Ze zentzutan? Bi gauzetan. Alde batetik, bertsolarien pentsamendua aske izatea lortu izan duelako. Claro, garai batean intelektuala zirenak, ziren artista bezala, besteen menpeko batzuk. Demagun, Mozarten aita zegoen Salzburgoko apezpikoaren menpe. Eta zan, artizau bat arre hortarako lan egiten zuenaz. Mozartek lortuzuna izan zan, austea menpekotasun horrekin eta aske izatea. Orduan, hasi zan, bere konposaketak egiten bere kasa. Eta ez beti soldatapean zegoen bezala alako jabe bakar bati erantzunak emanez. Jabe hori izan da elizakoa, nobleziakoa edo eta garai hartan erregeen menpekoa. Aske izatea bihurtzen denen hori, azten dira gauza berriak azaltzen. Eta hori da bertsolariekin gertatu dana, alegia, lortu dutela ez izatea
besteen menpekoa, baizikan eta bere bide propio egitea ez. Baina aske izate horrekin lortu dute beste gauza bat. Eta da transgenerikoak izatea. Horrein, horren beste planteatu egiten den zailkapen, ohiko zailkapenen artean, demagun literaturan, ba, zaiakera, narratiba, poesia, eta abar, ba, bersolariek lortu dute sortzea transgenerikoa den produktu kultural bat. Eta dakala, narratibatik, poesiatik, antzezpenetik, eta hola. Orduan, bi gauza horiek aske izatea eta transgeneriko izatea, bersolariek izan dute, lortu dute, eta gauza izan dire, euskeraz sortzeko metafora berriak. Zen azkenean, mundua ezagutzen ditugu, hor dauden gauza guztiak, mundu horiek ezagutzen ditugu, metaforaen bidez. Eta horiek dira gure metafora makina. Hor garai batean Deleuze eta Guattarik planteatzen baldin zuten gizakia dala desioaren makina bat, desioa sortzeko eta ekoizteko makina bat, bersolariak bihurtu dira gurean metaforak sortzeko ekoizle berriak. Eta zentzu hortan lan egin dute intelektualen antzera. Zeu ere nahiko transgeneroa zara, idatzi duzu fikzioa, antzerkia, poesia, itzuli egin duzu. Hoietako horren batek asetzen zaitu bereziki gustora gozabiltza saiakera fikzioa baino edo... Baina, a ber, ze asetzeko... Ondo pasatu idazten duzun bitartean. Bai, baina asetzeko zer den hobe. Gozaria, baskaria, askaria, baskaria, afaria, segun garaian, ez? Segun unean uneko behar dezuna hori baita. Alegia, zer asetzen zaitu? Pues, momentu batzutan asetzen zaitu Kokerri buruz idaztea, eta beste batean Espinozari buruz idaztea. Alegia, batea izan daiteke gozaria eta bestea merienda. Eta egon daitezke, transgeneroak, afari meriendak eta lakoak. Berriki fake news buruz hitz egin duzu, ematen du pandemia azkeroztik larritu egin dela egoera, zer duzu esateko fenomeno... Esateko gutxi idatzi dudalako, ikirakurri galdik liburua. Bai, uste baietz. Ah, bai? Ez dakit jende asko irakurri ote duen, baina... Baina, bueno, hor planteatzen dudana da garai batean zurrumurruak zirenak gizarte honetan, alegian, sare sozialen gizartean fake newsak direla. Zurrumurruak sortzen dira, zenbait egoera tan, nolabait ulertu ahal izateko ulertzen ez diren egoerak. Eta dakate alako egitura narratiboa. Kontakizunak dira. Hau gertatu da, honengatik, eta hau da. Eta orduan esplikazio ematen diote ulertzen ez den bati. Hori izan, garai batean, leyenda zaharrak ez, gero badaude, baita ere leyenda urbanoak ez. Edo, alegia, gizarte jakin batean, ja, nekazari giroa desagertzen denean, eta sortzen denean giro industriala, egitura narratiboiek hor daude oraindik. Daude kartzeletan, lantegietan, leno zeuden, ikuluetan, edo elizetan, ez? Baina gure gizartean, gizarte post-industrial honetan, zearen bidez, sare sozialen bidez azaltzen dira. Zergatik, zeren sare sozial horiek funtzean badakate elkarrizketarako edo hartu emanetarako garai batean ahoskotasunak zuen indarra. Zeren zurrumurruak ez dira idazten direnak, zurrumurruak ez dira novela bat, zurrumurruak ez dira ipuin bat, baina egitura narratiba dute, egitura narratiba ahoskotasunarekin dijoana. Baina, gara, ahoskotasun hori ezberdina da nekazaritzaren munduan,
edo adibidez rapen ingurutik sortutako beste kontakizun urbano hoiek, ez? Ba, gure gizartean fake newsak dira ahoskotasunaren egituraren araberako antolatutako narrazioak ulertu ahal izateko gertatzen dana edo gertatzen zaiguna. Orduan, implikazio zuzena eskatzen dute, ez beste testo narratibotan gertatzen dena, beti ere testo narratibo horietan, edo antzezpenetan ere distantzi bat, Bertolt Brechtek esango zuen bezala, distantzi bat on beharra dago, edo filmetan distantzi bat dago, baina distantzi hori ez da existitzen ahoskotasunaren narrazioetan. Eta zer gertatzen da? Jendeak azkenean sinistu egiten du, sinistu nahi duena. Eta hortan egia eta egitatea eta nolabait ikuspegi zientifikoa galdu egiten da. Baina haiek ematen digute gizartea ulertzeko baliabide bat. Alegia, nola jendeak sinistun du, sinistu nahi duena, horren bidez jakingo dugu gizarteak sinisten duen horretaz interesatzen zaiguna. Askotan bueno, beste representazio sistemen arabera, ordezkapen politikoen arabera adibidez, edo ohiko komunikabideen arabera, bai telebista, irratia, prensa eta halakotan, azaltzen ez diren gauzak azalduko dira hor. Horrek ez du esan nahi bat ere egiazkoa direnik, baina emango digute haien egia. Foucaultek zioen bezala, ez dugu egin behar, edo ez dugu bilatu behar historiaren egia, egin behar dugu egiaren historia. Fito Rodríguez aspaldiko lankide eta laguna dut. Eta urte hauetan aukera izan dut haren hainbat alderdi ezautzeko. Fito filosofo eta pedagogoa, irakasle, ikertzailea, politikan ibilitakoa, bersolari, bersozalea, maratoilaria, mendizalea, aitona ere bai orain. Eta idazlea jakina. Idazle gisa esango nuke batez ere saiakera landu duela. Baina ez saiakera bakarrik. Poesia egin du, eleberria, ipuingintza, artikuluak asko, itzulpenak. Nik gaur Fito termino bakar batez definitu beharko banu, esango nuke hitzaren militantea dela. Irakurle amorratua, idazle emankorra. Eta adjektibo bat ipini behar izan ezkero esango nuke nekaezina. Proiektu bat amaitu orduko, buruan beste bat edo auskalo beste zen bat, buruan beti egosten dabilena. Eta gaur ekarri dizuetaren saiakera batetik zatitxo bat irakurriko dizuet, Gontz garaia da izenburua eta esan bezala hasierako zati bat irakurriko dizuet. Astapenak. Galerna zetorren iparreki aldetik. Garai arraro xamarra baina bortitza alere. Eta ilunabarreko argi eskasa dirdiran ari zen faroletako argiztapenen gora berek eraginda. Gris argia gris marengo bihurtuta. Gris krisia. Metal urdin urdindua. Eta argindarren etenak. Bat batean, gau. Argi iluna, ondoren. Autobusetako geltokiaren ondoko panelean Donostia Trapnik ageri zitzaidan irakurgai. Eta gero Deus ez. Donostiako tranbia konpainia azaldu zen argindarra itzulitakoan. Donostia erre eta suntzitu zuteneko bigarren mendeurrena ari zen gogoratzen urte hartan. Zerk lotzen du gure Euskal Herriko Donostia eta Bosniako Trapnik orain? Eta duela 200 urte? Zer dela eta galerna ilunabar batean Donostia Trapnik irakurri nuen nik askatasunaren ibilbidearen erdian nengoelarik. For those who can't tell no tales, izenburua zeraman 2013ko Donostiako zinemaldiko sail ofizialean aurkeztutako film bosniarrak. Bortxa nagusitzen denean nekez adieraz daiteke ezer, eta ura dute elkarrekin besteak beste Donostiak eta Trapnikek, Euskal Herriak eta Bosniak. Orain, duela 20 urte eta duela 2 mende.
eta horretaz hitz egiteko eta idazteko zailtasunak. Fikzioa ez denaz aritzeko sortu omen zen saiakera. Ikertzeko, baina akademizismoz harago beti ere, egoerak erlatibizatzen jakiteko eta halaber oroimenaren bidez ikasteko. Bide horretatik joaten saiatuko naiz ni ere. Hitz hutsalez gain, irudi poetikoak lagun, zubia eraikitzeko asmoz Donostiaren eta Trabniken artean. Bueno, ba, hoxe da, Gontz garaia, Fito Rodríguezek 2014an argitaratu zuena, eta 19. mendea hasierara garamatzana. Napoleonen, bueno, garai horri deitzen dio Fitok Gontz garaia. Napoleonen gerren aroa da, Donostia errezutenekoa, baina baita Donostiatik 2000 kilometro baino gehiagotara dagoen Bosniako Trabniken konsul napoleoniko batek Imperio Otomandarreko agintariekin topo egiten duenekoa ere. Eta saiakeraren bidez Fitok gogoeta eginarazten digu aldi nahasi hartako imperioen borrokak aitzaki harturik. Saiakera bada fake news eta zuk saiakera ugari idatzi dituzu, baina baita ere saiakerari buruzko saiakera, ez? Orduan zer behar du saiakera batek zure ustez ederra izateko? Hor maisu gisa, ez dakit, Txillardegi bera, Jose Azurmendi, Alfonso Sastre, izan dituzu, ze ezaugarri beharko lituzke saiakera batek? A ber, saiakera probatzea da, alegia, astatzea, probatzea, ez frogatzea. Filosofiak bilatu inbarko luke frogatzeko bide bat egiaren bila jongo litzake, baina saiakeran bilatu inbarra dagona da nolabait jakin mina sortzen duen zerbaitetan sartzea eta hori komunikatzea. Hor Txillardegik adibidez idazten duenean Marilyn Monroeen suizidioari buruz, horrek ikutu egiten du bere zehartan eta sartzen da suizidioen inguruan, ez, hortan. Edo Jose Azurmendik egiten duenean, adibidez, Nemesio Etxanizi buruz idazten duenean gaztero hoiek eta hola, jakin nahi du benetan zer pentsatzen duten gaztero hoiek. Eta komunikatu nahi du. Beraz, eskatzen du ohikoa ez den gai bat, ikutu egiten duena, saiakera gilearen arabera beti ere, eta lortu behar du komunikatzea. Komunikatu ahal izateko, normalean saiakerak ez dira oso luzeak izan behar. Saiakerak laburrak dira, ez motzak, laburrak. Eta hildo beretik, nik esango nuke, Montaigne gogoratuz, kesez, zer dakit nik, eta berak egiten zuen, Montaigne izan daiteke saiakeraren aitapontekoa, nola baitez, eta nola idazten zitun, gauza kulertzeko, gauza laburrak, bere hartan, bera bakarrik. Zer esango nuke, saiakera baino, saiake gileak edo entzegu gileak badaudela. Bakoitzak badula bere bidea, ikutzen duen eta jakin minarako ematen dion gai horri heltzen eta garatzen. Zer moduz doa Txillardegiren liburutegian aldeko ekimena, zeuk ipini zenuen martxa beste batzuk batera? Bai, baina, a ber, Txillardegiren aldeko aldarrikapen honekin, nik uste dut oso ondo ulertzen dela euskal kultura zer den. Horregatik interesgarria da oso. Burgoseko epaiketaren garaian, 70-aren hasieran, bazeon Frantzian
borroka bat, bertako presoek eukiz ezaten Gabonetako oparitxo bat, familiek sartutako oparitxo bat. Frantziako kartzeletan debekatua zeon kanpotikan ezer sartzea. Orduan, borroka handi bat izan zen, eta Michel Foucault, hor egon zen besteen artean buru, eskatzen opari bat Gabonetako Frantziako kartzeletan. Orduan, jendeak esaten zion, baina, a ber, zuetzera katolikoa, orduan, Gabona bosa jola, gainera, reformismo hutsa da, zeren alako opari batekin zer egiten duzu, ez duzu ezer lortzen. Eta, baina berak esaten zuen hori zala borroka bat adibide, borroka adibide, alegia, adi eoteko gauza jakin bati, eta bidea emateko borroka bati. Borroka horrek bidea ematen zion beste borroka bati. Hori gertatzen da Txiardien aldeko aldarrikapen honekin. Alegia, horrek erakusten digu, bidea ematen digu ulertzeko zer den gure kultura, eta beraz, agerian usteko nun daude poterearen indarrak, kartzeletako, oparietako historia horietan bezala, ez? Osea, ikuspegi kultural utz batetik, erabatekoa da nolabait onerpena eta kulturgile guztien artean Txiarderik behar bezalako aitortza behar duela. Txiarderik, bueno, gure fakultatean zana, oain filosofian, badu areto bat, ez? Baina bere parekoa izan zitekeena Katalunian, Pompeu Fabrak, badu unibertsitate oso bat. Orduan, Txiardik egin zuen lana intelektual bezala, baina batipat euskara batuaren sorreran, bere borroka guztiekin eta zertan. Horrek, osea, alako aitortza instituzionala beharko zula ez du kultura arloan ibiltzen duen inork kolokan jartzen. Baina ala ere, ez zaio, aitortza instituzional hori ematen. Beste, osea, beste jendeak, alegia instituzioak ez garenok, ematen diogu, eta kulturgileek ematen diote. Baina, orduan, horrek agerian uzten du, poterean ondagoen. Eta kultur, eta Michel Foucaultek esango zuen bezala, kultura, kulturan ere, potereak funtzionatzen du, feministek esango zuten bezala, gorputzen antolaketan, generoen marketan, eta hola, ba, Txiardegirenak, agerian uzten du eta adibidea da ulertzeko euskal kulturaren menpekotasuna, instituzioen menpekotasuna. Eta nola funtsezkoak izan diren ekarpenak sistematikoki baztertuta geratzen diren. Txiardegi izan zen gazte heroietako bat, Nemesio Etxanizek aipatutakoa, eta altxatu zen nolabait zarren aurka. Gara jartan, ez? Jeltzaleen kontra. Jeltzaleak karlisten aurka altxatu ziren bezala, eta orain ematen du Ezkerra Abertzalean gazte batzuk altxatu direla ere zarren aurka, nolabait. Eta hiru kasuetan zarrei leporatzen dietena da inmobilismoa eta sistemaren nolabait ba bermatzaileak izatea neurri batean. Nola ikusten duzu Ernairen eta GKS-eren arteko gatazka? Bo, alde batetik, ez dakit oso literarioa ote den hori hitz egiteko, baina nire ikuspuntu personaletik nik uste talka soziologiko badagola, alegia belaunaldien artekoa, hori iruditzen zait, soziologiaren ikuspuntutik, eta ideologiaren ikuspuntutik déjà vu, alegia, zarrak berri. Eta etaren historian, edo mugimendua abertzaleen historian, hor dago, eta laugarrena, Patxi Iturrioz eta kompainia, gero zeigarrenean bi zeuden, Petxo Idoiaga, Mikel Azurmendi eta horiek alde batetik PC-era joan nahi zirenak, eta gero beste aldetik ja maoistagoak zirenak eta ezakiz zer, baina haiek guztiak azkenean abertzaletasuna utzi zuten,
ez? Beraientzat importanteagoa zen iraultza zentzu mundialean, osea, nazioartean, iraultza proletarioa bere hartan, eta ez herri txiki baten, gure herrian, behar ziren nolabait baliabide politikoak lortzea bakarrik. Ez, ez, hori behar zen, nik adibidez Jose Azurmendi nerekin laguna izan zen, irakasle izan ginen Zorroagan eta bestetan, Jose Azurmendi, nik entzun nun, garai hartan, Ipar Koreari buruzko loreak botatzen, ez? Hori izan bidea. Azkenean Pepen bukatu zen, ez? Patxi Iturrioz... Mikel Azurmendi. Mikel Azurmendi, barkatu. Esan dut, Jose. Bai. Gaizki esan dut. Eskerrik asko. Ez dakit, hor Patxi Iturrioz. Ba, baita ere oso zen proletar goaldekoa, azkenean bukatu zen, PSOEn. Espainolismoarekin batera. Nik honetan antzeko ikusten dut. Alegia, ideologikoki ikusten dut, haiek kokatu egiten dituztela ezkerra abertzaleen barruan, agian soziologikoki handikan datozelako, baina ideologikoki ez direla abertzaleak. Eta independentistak ote diren esango dute beraiek, baina abertzaleak ez dira. Beraz, ez da ezkerra abertzaleen barruan dagoen arazo bat, baizik eta beste hildo politiko bat atera dana, beste momentutan atera den bezala, alegia soziologikoki ikusita belaunaldien kontraik esandakoaren antzera. Literaturarekin ez dakiz zer ikusia duen honek. Erabateko bete-betean harrapatzen du literatura, ez dago ikustea besterik nolakoa diren Txiolandiako borrokak, oso literarioa dira. Mila esker, dena dela, Fito, hau joan da, eta eskerrik asko balizko ikusentzule. Bai, nik uste literaturaz segitu egin beharra dago laizketan, eta horretarako urrengoan egongo gera abizen kide batekin, Eider Rodríguezekin. Eta nik, iguala honetan sakontzeko ere aukera gehiago izango dugu. Mila esker zuei.